Euskal Presoen aldeko kartela jartzearen inguruko sententzia noz ezagutu zenuten, 2011ko 11. urteko gauza bada, baina noz ezagutu izan duzue sententzia edo zelan izan da asuntua? Daramagun ja urte pare bat Urkijorekin bueltaka honekin, beste gauza batzuekin ere, baina honekin orain dela urte pare bat, eta orain jakin dugu orain dela aste pare bat etorri zen sententzia, hori esan ez mozioa, herritarrek sartutako mozio hori bertan bera utzi behar genuela, eta balkoitik kendu beharko dugula. Kendu duzue? Ez momentuz, oraindik denbora badaukagu kentzeko, eta ordura arte mantenduko dugu azken momentura arte. Espainiako bandera, hau, beste zozer badago edo tartean edo ez? Bai, etorri zen beste bat kontratazioari buruzkoa, zuk ateratzen dituzunean plazak eta lanpoltzak eta balakoak, euskera dela eta, bebai etorri zitzaigun, hori esan ez, perfil linguistikoak eta guzti hori zalantzan jartzen, eta gero beste bat ere etorri da, beste bat perfil linguistikoei buruz bebai, hartu dugunean jubilazio baten bidez, hartu dugu beste pertsona bat, eta bebai zeo zertxo esan behar zuen berak bebai. Galdera bat, kartelaren jartzearena herriko talde baten ideia edo proposamena izan zen? Bai, mozio bat sartu zuten, hemen irakurri genuen, gaurko moduan defendatu zuten, bozkatu genuen eta aldeko bozkekin jarri zen, baina herritar talde baten proposamena izan zen.